Manikin challenge sortzen, mendia eskolan, gu gaur ondo pasatzen txikitin baria, baina ai ez dugu egiten lan. Eder eta Izaro, laumaran jolazten, Pauladin eta Xabi txikitin baria, baina ai garbela margozten. Unai motxila hartzen, Arrieta ordenatzen, ta Izaro entzuten, txikitin barian baina airetan laguntzen. Ta gu ondo pasatzen, jago bai jolazten, gure klasean danok txikitin barian baina ai euskera ikasten. Julen eta Lorena dabiltza jolazten, naroa irakurtzen txikitin barian baina ai nire margozten. Imetz molestatzen du beste helburuekin, despistatzen dizkigu txikitin barian baina ai beti lan guztiekin. Jornadas irakurtzen, ainara idazten, jolazten klasean txikitin barian baina ai molestatzen. Iker Arbelan dago etxea marrasten, Iñak eta Maria txikitin barian baina ai kikiak egiten. Julen eta Naiara beti daude berdi, besarkadak ematen txikitin barian baina ai